Herriurra Iparraldeko ikastolen aldeko besta handiak Senpereko aintzira hartu du asteburuan eta arrakasta itzela izan da beste behin antolatzaileen hitzetan. Milaka eta milaka euskaltzale besta gogoz eta bereziki euskaraz bizitzeko aldarrio zenarekin. Arratsaldeon eta ongi etorri iparraldearen noren eta gaurko saioan atzo Senperen harturiko irudi onenak eskainiko dizkizuegu, baita antolatzaileek egin duten lehen bilana ere. Baina horrez gain azparnen ere izango gara, Jone Bordato siatxularia ezagutzeko, baita Hernandorena bertso sariketan ere. Az gaitezen! Beste behin ere euskaltzalek bat ekin dute Herriurratsen. Eguraldiak asko lagundu ez badu ere, milaka izan dira Senpereko aintzirara hurbildu diren herritarrak sehaska laguntzeko. Euskararen alde ez, eta ikastolak apoiatzea. Ikastolak sustengatzeko, ikusten da hemen ikastolek egiten duten lana euskararen alde, eta sustengatzeko. Ikastole laguntzeko eta euskal hizkuntza kultura eta ikastole laguntza dakigunez, arrabaritzeko ikastolak, eraikitzeko, eta noski, derrigorrezkoa da, bai. Aurtengo Herriurratsen irabaziak sehaskak baliatuko ditu Beskoitzen ikastola duin bat eraikitzeko. Izan ere bertan dauden ikasleak badira 10 urte eraikin prefabrikatuetan ikasten dutela herrikoetxearekin akordeorik lortzen ez dutelako. Bai, ze plazera azkenean onela deniri erakutsiko diogu indarra emanen dugula ere sehaskaren aldetik eta gure aldetik indarra ukanen dugula zerbait erakitzeko eta atela bide bat atxamaiteko. Hor egun eskatzen dugu ikastola bat, ikastola duin bat, aurrak zinez ongi ikas dezaten hor eta gero prefabrikatu usteletatik ateratzea eta zinez eta eskola batuk aitea zinez. Eta Beskoitzen ikastola bat eraikitzeko sehaskak ezinbestekotzat jo du Euskal Herriaren elkartasuna. Elkartasuna beharko dugu, ez dugu gu honek eraikitzen al ikastola bat, Euskal Herri osoak eraikiko du Beskoizeko ikastola, gaur bere elkartasuna adieraziz Herriurratsen bidez. Elkartasuna adierazi eta Beskoitzeri ere itxaropena ere alerazi. Izan ere eraikiko dugu ikastola berria eta Beskoitzen badakigu etorkizunean ere ikastola egongo dela. Horretaz ziur gaude. Eragile politiko zein sozialek ere ez dute hitzordua galdu nahi izan. Nolabaite bide bada eta modu bada iparraldean hezkuntza euskeraz eta ikastoletatik eskaintzen dutenei babesa emateko eta beraiek egiten duten lana aldarrikatzeko. Beskoitzeko ikastolako aferari buruz galdegitean Euskal Elkargoko presidenteak nabarmendu du beharrezkoa dela Beskoitzeko eskolak ateak irekitzea baldintza honetan. Ouvrir dans des conditions saines et dans des bâtiments en dur. Urtero bezala goizean goizetik musika, dantza eta bertsoak izan dira protagonistak. Ongi pastera. Beste itera bizkiet. Eguna pasatzera, pixkat laguntzera, giro ederrau ikustera eta eta gero kontzertuak eta ikustera baita. Gainera urten Herriurratsik handiena izan da gune berri bat estrenatu duelako sehaskak. Beste urte batez euskaraz bizi nahi duen herri bat dagoela irudikatu du Herriurratsek. Senperen Hortzango errekan igandeuntan zenbait lagun ezin jakin 20.000 ikusle inguru Neomak taldearen kontzertuan Herriurratseko kideak diote helburuak bete dituztela garraio publikoa hobetuz, denera 2.000 laguntzaile gaur 200 oraindik. Hondarkinak, material guzia biltzen dugu, beti kontrolatzen dugu bizpahiru aldiz pasatzen gira senda guzietan, bidetan, bide bazterrak sahatzen, aintzira, hondartza, belargune dena utzi behar dugu pikoan. Iaz esaten gendun iazko egoeratik eta euskaltzalek eman zuten erantzunetik indartuta ateratzen ginela. Aurten Euskal Herriak eman dion erantzunetik are indartuago eta jada hasia gaude 2025ko Herriurratsa prestatzen eta martxan gaude ja. Eta aurtengo irabaziekin ikastola berria eraikiko dute Beskoitzen, badira 10 urte hango ikasle eta irakasleak prefabrikatuetan lan egiten eta ikasten dutela. Aurtengo Herriurratsen helburua da Beskoitzeko umei duintasuna ematea. Gaur egun barrakoietan daude. Ekarpenak bizun bidez eta Herriurratsen webgunean egin litezke oraindik.
Jone Bordato Azpandarrak 22 urte zituenean Indiara egindako bidaia batean ezagutu zuen xiatxua. Gaur egun bere sorterrian asiar jatorriko terapia hau eskaintzen du eta beregana gerturatu gara zertan datzan ezagutzeko. Xiatxua Japonian agertu zen eskuterapia bat da, esku harta mota bat da, eta presioak egiten dira erriekin, xiatxuak japoneraz egan nahi du presioak erriekin, preseski. Beraz, presio do bultzada batzu egiten dira energia puntuen gainean. 20. mende hasieran agertu zen, beraz ez da bat ere praktika zaharra eganen dugu, baina aldiz energetika txinatar tradizionalan oinarritzen da, eta horrek bai badituela milaka urteetako diakitate eta esperientzia empirikoa. Ikuskera holistiko batean oinarritzen da energetika txinatar tradizionala, eta beraz kontsideratzen da gizakiaren maila fisikoa, maila emozionala eta gero maila psikikoa, denak elkarri lotuak direla eta elkarrengan eragina dutela. Eta ikus ditzazkegu elkar lotura horiek bi zentzutara, zentzu psikosomatikoan, kontsidera daiteke gertakari emozional batzuek efektuak ukanen dituztela ongi izaite fisikoaren gain, adibidez estresak, buruko minak sort ditzazke edo tentsio fisiko batzu. Eta beste gauza da, beste zentzura ere ikus daitezkela gauzak, zentzu somato-psikikora. Eta horrek jan nahi du, batzutan gorputzeko funtzio batzu indartzen balin bat dira, adibidez diseriketa funtzioa, energia ongi zirkula araziz, horrek emozionalki ere laguntzen ahalko du. Adibidez, urdailaren energia indartzeak jendean lasaitzen lagunduko du. Beraz, nik interes hori atxemaiten diot energetika txinatar tradizionalari. Ez gauzak bakrik zentzu batean ikusi izana, baizik eta bi zentzuetara doaztela. Yin-yangak bi hitzez esplikatzeko aurkako polaritateak adierazten ditu eta polaritate horien bai elkar osatzea eta elkarrengan duten eragina. Beraz, yin-yangak emaiten dizkigu arau energetiko batzu edo zein fenomeno edo bizi agerpen deskribatzen dituenak. Zerbait ez hasikoan yin izanen, bere yang bikotea gabe. Adibide bat emaiteko erran dezakegu hotza yina dela, yang beroa delarik, edo pisua dena yin izanen dela eta harina yang. Eta gero energetika txinatar tradizionalak egiten duena da arau energetiko horiek osasunari aplikatzen dituela sinpleki. Adibidez, behazun besikulari lotzen zaion energia, yang energia bat dela. Zenta behazun besikularen energia beroa delako, biziki energetikoa eta harina goruntz joaiteko do gainean egonkortzeko joera duelako. Eta aldiz, bere bikotetzat hartzen den gibelaren energia, janen dugu yin energia bat dela. Odoltsuagoa delako, pisua delako eta freskoa edo hotzagoa delako. Eta beraz, gibelaren yin energia horrek, ukanen du behean egonkortzeko joera. Bien arteko oreka zaindua ez balin bada, ukan daitezkela behazun besikularen yang energiak gainean kokatua izaiteagatik buruko minak eta tentsioak, zerbikaletako min eta trapesioetako tentsioak adibidez, eta energiak beherean egonkortzeagatik ukan daitezke zango pisuak, odol zirkulazio arazoak. Olako praktikak esperimentatu behar dira nik uste gorputzean txenditzeko gertatzen dena eta jendeak ekartzen dion ongi izaitea esperimentatzen duelarik, gero joera gehiago badu olako praktiketara buruz itzultzeko. Xiatxua eta energetika txinatarraz tailer eta mintzaldiak ere egiten ditu Bordatok. Hauek euskal tradizio zaharrarekin izan ditzaketen loturak ere aipatzen ditu bertan. Eta hala nahi duzuenok, Jan Lizar karrikan atxemango duzue Azparnen. Eta asteburuan Senpereko larraldean Hernandoren asariketaren finala ere ospatu da.
Aira Izpurua, Irantzu Idoate, Izaro Bilbao, Danel Erarte, Maia Iestaran eta Jon Mendiluz bertxotan aritu dira Txalbat Altzugaraik emandako gaiei erantzunez. Buruz burukoan Maia Iestaran eta Irantzu Idoate pasa dira. Azkenean Idoate garaile atera da sari berri bat eskuratuz. Ikusentzuleok Irantzu Idoateren bertso ederronekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte! Ez dugu kantatu nahi, gazaz oroitu gabe, abortuaren gaiaz, zalantzaz egin galde. Ertzetako hitza inoiz, ez delako debalde. Norbanako ez gain ere oino bagira talde. Bertso